Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, sistema ekuazio ez linealarekin egingo dugu. Hain zuzen ere, sistema honetan, ekuazio errodun bat daukagu. Orduan, hasiko gara bigarren ekuaziotik. Ekuazio errodunetan, beste bideo bat ikusi aldu zuen moduan, lehenengo urratsa da erroa isolatzea. Orduan, erroa alde batean bakarrik utziko dugu, eta behin hori eginik, berbi egingo dugu bi aldeetan. Berbi. Orduan, hemen isa geratzen da, eta hemen kontuz ibili nabarmen identitate bat dela. Ez ahaztu bi abe hori. Hemen, 25, i berbi, eta bi abe hori minus 10, i. Kasu honetan, orain ja, ez dago erroduna, ez dago logaritmoa, ez dago ezer, ekuazio normala dauzkagu, eta aprobetxatuko dugu, isa bakanduta dagoela hemen eta hemen, berdintxe metodoa egiteko. Orduan, isa hau bada eta isa hau bada, hau eta hau berdinak izan behar direla. I berbi minus bi i gehi bat, 25 gehi i berbi minus 10 izango da. Orain, behitu, ez da izango bigarren mailako ekuazioa, i berbi eta i berbi joango dira. Orduan dauzkagu, 10 hemen, 8 i, berdin 24. I izango da, 3. Eta 3 hori sartu aldugu edo hemen, agian hemen txikiagoa delako, baina erantzun bera daukagu. 9, isa izango da, 9 gehi 10, gehi bat 10, ken 6, 4. Isa 4 eta i 3 izango da hemengo soluzioa. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.